grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6 eta 13 minutu diren honetan, aurreko eguneko arratsaldeko 6 eta 13 izan ere zuek bideoa biharko egunez egongo zarete ikusten, eta kasu honetan binakako promozio txapelketako edo aurten Serie B txapelketako 3. jardunaldiaren pronostikoa egingo dugu. Lehenik eta behin errepasa dezagun sailkapena. Zubizarreta eta Ugartemendia dira sailkapenaren buruan 2-2 irabazita, bigarren postuan 2-2 irabazita ere Agirre eta Iztueta daude, baita Iguren 5. eta Eskuza ere 2-2 irabazita. Norgehiagoka bana irabazi dute Espositok eta Gaskuek eta Salaberriak eta Arbizuk, eta ez dute norgehiagoka bakar bat ere irabazi, De La Fuentek eta Bikuñak, Alberdi Bigarrenak eta Morga Etxebarriak eta Larrazabalek eta Eskirozek. Hau esan da, guazen jardunaldiaren errepasoa egitera, izan ere jardunaldia bihar Donostian hasiko da, hain zuzen ere Agirrek eta Salaberri Bigarrenak, Salaberria eta Arbizuren aurka jokatuko duten norgehiagoka horretan. Kasu honetan, Salaberri Bigarrenak Iztuetaren lekuan jokatuko du, gogoratuko dugu atzo Tolosarrak norgehiagoka oso gogorra izan zuela eta badirudi eskuetako arazoren bat edo baduela, eta horren ondorioz bihar Ruben Salaberri izango da. Berme handia ematen duen atzelaria, eta hemen iruditzen zait gorriek, hau da Agirrek eta Salaberrik, 3. puntua eskuratuko dutela. Salaberriak eta Arbizuk egia da, aurrekoan Maiabian azkenerako estutu galanta eman zietela kasu honetan Egigureni eta Eskuzari, baina hasierak horrek eta gero partidare aurrera joan zen enean berandu erreakzionatu izanak are favoritoago ipintzen ditu. Zergatik, Agirrek atzo erakustaldia eman zuelako Tolosan, eta behar bada posible da ez bere punturik onenean harrapatzea biharko norgehiagoka horrek, baina atzoko erakustaldiarekin motivazioz gainezka eta gainera txapelketa ongi hasi dela ikusita erregulartasuna badutela badaki Agirrek, eta bestalde Salaberri Bigarrenak atzean berme handia ez ezik, Atano 3. bezalako pilotaleku batean, Aron Arbizu oso garbi dominatu dezake, eta horrek aurrean Agirreri aukera handiak ekarri. Beraz, Agirre eta Salaberri Bigarrena lehen norgehiagoka honetan favorito garbi xamarrak. Iruñean jarraituko du jardunaldia, kasu honetan Larrazabalek eta Eskirozek De La Fuente eta Bikuñaren aurka jokatuko duten norgehiagoka horretan, eta hemen Larrazabal eta Eskiroz izango dira favoritoak. Ez dute punturik lortu ez batak eta ez besteak, baina iruditzen zait hemen Larrazabalek eta Eskirozek atzo jokatu zuten lehen dabiziko aldiz aurtengo txapelketan elkarrekin, aurrekoan gogoratuko dugu Senarrek jokatu behar izan zuela Josu Eskirozekin, Larrazabal lehen mailan zegoelako, Unai Lasoren arazoak zirela tarteko Arangurenekin jokatzen, baina jada norgehiagoka bat jokatu dute, ikusi dute nun izan zituzten arazoak, eta Iruñeko Labriten derrigor zuzendu behar dituzte. Iaia derrigorrezkoa da Larrazabal eta Eskirozentzat De La Fuente eta Bikuñaren aurka, punturikan oraindik ere bildu ez duten De La Fuente eta Bikuñaren aurka puntu hori eskuratzea. De La Fuentek eta Bikuñak aldiz partida hau, nik uste oraindik ere puntua hauek ere behar dute, baina norgehiagoka honetan punturik ez lortzea normala izango litzateke. Larrazabal eta Eskiroz oso bikote lehiakorra delako, De La Fuente eta Bikuñak osatzen dutena ere bada, baina ez euren mailan eta ez dute behar bada irabazteko derrigortasun hori, baina pilota borobila da eta ikusi beharko da ea presiori gabe dijoa zenez, zergatik ez ustekoren bat eman. Jardunaldiak Bilboko Bizkaia frontoian jarraituko du igandean, kasu honetan Matak jokatuko du Espositoren ordez, badirudi oraindik ere Astigartarrak arazoekin jarraitzen duela. Matak eta Gaskuek Senar eta Morga Etxebarria izango dituzte aurkari, gogoratu behar baita, Unai Alberdi Bigarrenak ere arazoekin jarraitzen duela, eta ondorioz Beñat Senarrek jokatuko du bere 3. jardunaldi, bere 3. norgehiagoka profesionaletan eta 3. txapelketan baita ere. Hemen partida berdindua espero da, baina behar bada Senar eta Morga Etxebarriaren alde puntu bat goraxeago, eta horrekin
Alberdi bigarrena eta Morga Etxebarria bikote titularrak lehen puntua eskuratu. Gaskue duela gutxi itzuli da ere, eta ez du berme handik ematen, Mata, azken hilabeteetan egia da hobekuntza egin duela, baina txapelketan ere titular moduan ez dute sartu, eta Senarrek lehengoan partida oso ona egin zuen, eta oso ongi ulertu ziren. Gertatzen dena noski aurrean izan zuten bikotea, bitik bi irabazi dituela, eta gainera txapelketa irabazteko favorito nagusietako bat ere izan daitekela, Zubizarretak eta Ugartemendiak osatzen duten bikote hori. Kontua kontu hemen beraz Senar eta Morga Etxebarria favorito, baina ikusiko da ea ze gertatzen den. Eta jardunaldia urretxun amaituko da. Kasu honetan Egigurenek eta Eskuzak Zubizarreta hirugarrena eta Ugartemendiaren aurka jokatuko duten norgehiagoka horretan. Hemen Zubizarreta eta Ugartemendia urdinak aterako dira. Favorito Egigurenek eta Eskuzak ongi hasi dute txapelketa bitik bi irabazita, baina norgehiagokaren azken zatian asko sufritu dute bi norgehiagoketan, eta hori behar bada zuzentzeke daukaten zerbait da hori Egiguren bosgarrenak eta Eskuzak, eta ikusiko da nola zuzentzen duten hori, baina kontu Zubizarreta eta Ugartemendia oso ongi dagoen bikote bat da, oso indartsu dagoen bikote bat da, eta ikusiko da ea zer gertatzen den, baina Zubizarretak aurrekoan naiz eta komeriak izan norgehiagok aurrera ateratzeko ikusi zen, naiz eta komeriak izan nola ateratzuten norgehiagoka aurrera, eta gutxi oparitu beharko dute Egigurenek eta Eskuzak, eta hori egiten ere badakite, baina ikusiko da zer gertatzen den. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, ea zer gertatzen den jardunaldian, hurrengora arte, ongi izan, agur!